aldetik bandera txuria, Erne, hor da Itsasoko epailea. Bai, hasi da beraz Euskotren Ligaren bigarren jardunaldia. Ambilanpe, bandera dugu beraz jokoan. Hogeigarren segundua bete da, eta momentuz Kantabriak hartu du burua, segundo batean dira denak. Eta hementxe dira Gipuzkoarrak. Esperantza ontzian, ontzi berria, atzo Bartolo Camposek adirazi bezala. Hasierako txamparen ostean. Minutu bat eta 13 segundo lanean hasi direnetik. Hirugarren eta laugarren kaletik hortxe baita ere nahiko parean dira. Eta normala da, orain Maria Goruz dator. Atroi lanetan, Aiala Uribelarrea. Gipuzkoa estropadaren buruan, 2 segundora Galizia, 6 segundora Bizkaia, 8 segundora Kantabria. Eta baserri momentuz behintzat estropada atzokoaren bidetik doa. Gipuzkoarrek atzo gogorratera ziren eta horrei usteko gai izan ziren ez. Horrengoz ez dute kaleik onena, bigarren kalea tokatu zaiote zozketan, baina bigarren kale horretatik lan politik. Laura Ermo, Aserre, lana denak batera egin behar direla eskatuz. Eta hemen Gipuzkoarra, 4 segundo Gipuzkoa Galiziari. Hankeko lanetan Maitane Garmendia eta Eneida Etxabe. Eneska, 500 metro, guazen! Aiba, iru kinenezka, bat, bi, eta iru, gozen, aiba neska, gozen, aiba gona, Era bat konzentratutatanak, patroia eta arraunlariak, oso dotore. Luze honetan alik eta kartea handina sartzea komeni zaiote, geho bigarren luzearako laugarren kaletikan Galiziarrak eta hirugarrendik Bizkaitarrak abantaila dutelako, ez? 5 segundo orain Gipuzkoa Galiziari, Bizkaia 12ra, Kantabria 18ra. Eta 300 metro, hortxe doa. Ontzi gorria Galiziarrena da. Cabo de Cruz Arraun elkarteak duen ontzia. Laura Ermo Oiuka. Eta begira. Zaindu berra daude denak, barruak eta kanpoak zaindu berra daude ontzi alik eta azkarren eaman azteko. Non da urkaria, hurbiltzen ari gara balizara eta hemen dira aurretik Gipuzkoarrak. Abrako uretan orain. Eta bere ala maniobra. Eta ikusten da hor lehenengo kaletikan Kantabriarra dagoeneko 22 segundo galduta oso desberdina dira. Ikusi besteik ez dago arraunkera ere, hemen irudietan ikusi ditugu Gipuzkoarrak eta Galiziarrak nola etzate dien eta ze arraunkera luzea, eta lehenengo kaletik Kantabriarrak oraindik debutaria dira, ikasteko daukate. Kataluniarren toki hartuta, eta ardatza hori bai Astillero Arraun elkarteak du hemen Kantabriako selekzionetan. Eta hoi badut esperientzi gehiago, emakumeen arraunari dagokionez baita ere, baina antzematen da koska garbi bat, baserrik azpimarratu bezala. Badoa Gipuzkoa, maniobratarian 5 segunduko errentatxoarekin hasi dira. 5 eta 32 Gipuzkoako selekzioarentzat denbora. 4 segundo gehiago, eunenekoekin ia 5 eta 37 Galiziarrentzat hartutako denbora. Irekiagoa orain Bizkaiko ontziaren maniobra, 5 eta 48
Eta lehenengoak oindik eta zabaloa. Galtzak betelan baita ere. Lehenengo kalekoak. Kantabriarrentzat 6-0 bat. Kantabriarren denbora 28 segunduko atzerapenarekin. Eta orain maniobra ostean ze gertatzen den. Korrontearen eragina kontutan hartu behar da. Baina renta polita dute Gipuzkoarrek. Bai, guain lan pixkat egin beharko dute, ez? Horre, lehenengo luze horretan hartu duten, lortu dituzten segundu horiek, naiz eta horiek ez mantendu, gutxinean bigarren ziaboga horretara lehenengo iristeko, ez? Gero ikusiri lehenengoan zelan egin duten, hirugarrenak ore aukero hori egongo litzake, baina bigarren hau garrantzitu izan liteke, ez? Eta antzemango dute, zein den norabiderik egokiena, entenatzaileen mezuare izango dute, agindua aldez aurretik emandakoa, eta horre egia da baita ere, sentsazio hori arraunlariek eta patroiak dutela ontzi barrutik beti. Bai, hor gehien hor nabaitzen da, ez? Barruan zoazela ontzia nola dijoan, koste egite zaion pasatzea edo ez, barrukoak konturatzen die, eta lemazainak hori gero beste arraunlariari pasekin behar dio informazio hori, ez? Hortxe dira bizkaitarrak, 21 segunduko atzerapenarekin, eta ikusi, nola ari diren orain jokatzen. Aldala, bigarren hirugarren kale horretatik egingo dute orain lana. Gipuzkoa eusten, 5 segundo Galiziari, 21 batera Bizkaia, 36ra Kantabria. Araceli Fernández da gurekin, Galiziako ordezkaria. Bueno, Araceli, 5 segundos, hoy también os han pillado de salida las guipuzcoanas. Sí, la verdad es que no está muy atenta la patrona, tanto ayer como hoy, pues eso, un par de segundos casi nos meten en la salida. Y por lo demás, bueno, la situación de fin de semana de lesiones no varía y pues, hombre, siempre es la esperanza, ¿no?, de que pueda salir bien aún así, pero bueno, sabíamos que Guetaria era nuestro máximo rival y están demostrando que están igual que el año pasado, mejor. Tal y como se esperaba, esta liga va a ser cosa de dos, como el año pasado, Galicia y Guipúzcoa, Guipúzcoa-Galicia. Las próximas 2 regatas en Galicia y contra otra tripulación. En nombre de Guipúzcoa irá Zumaya, esa es la oportunidad de intentar igualar la liga. Sí, bueno, la semana que viene jugamos en casa, tenemos menos desplazamiento y bueno, Zumaya tengo entendido que ha mejorado mucho respecto al año pasado, pero que está un poco por debajo de Guetaria y bueno, con Guetaria vemos que hay mucha igualdad o va a haber, entonces pues esa ventaja de que Zumaya sea un poquito inferior, pues jugará a nuestro favor. Bueno, ahí estáis, se mantienen esos 5 segundos, no varía. Bueno, pues habrá que conformarse. Gracias. Venga, un saludo. Hori da legea, irabaztea ezinezkoa denean, bigarren postua ona da, Baxerri. Eta horretan ari dira orain Galiziarrak. Gipuzkoarrak ongi eusten. Alegin horretan, horrendik mantendu egiten dute 5 segundo horiek, ez? Lehenengo luzean lortutako hori, eta hori gertatzen da, behin pixkat aurre hartzeatik, ikusten da horre, Gipuzkoarrak bigarren kale horretatik, erdira etortzeko aukera izan dutela, abantaia pixar horren ondorioz, Galiziarra 4. kaleti dira, Bizkaitarrak 3. eta atzeo dago denez, ez diote trabik egiten, eta erdiko aukera hori ondo aprobetxatzeko modukoa izan dute Gipuzkoarrak, ez? Hor dira beraz, Gipuzkoa, Galizia 5 segundora, gogoratu internet bidez eitb.com gure orrialdean baduzuela aukera baita ere, edo zein lekutatik estropada jarraitzeko, eta zuen komentarioak eranzteko Facebook bidez gure orrialdean beraz, erne, zuen laguntza ere, zuen komentarista lana ere, hor txeduzue, eta guk dena eskertuko dugu, eta zuek gozatzea nahi dugu, Euskal Telebistaren bidez, estropadak jarraituta. Gipuzkoa oso ongi eusten, 6 segundo Galizia. Erritmo berdintxuan datozte, ez? 36 palada Getaria Tolosa, 35, 6 bitarte horre Galiziarrak, ez? Garbi, nagusi Gipuzkoako selekzioa. Oraintxe, amaitu dute, eta 10:40 denbora. Oraintxe Galiziarrak 6 segunduko atzerapena zuzen ezateko.
Bizkaitarren denbora, orantxe amaitu dute bizkaitarrek, 27 segundo gehiago, 11 minutu eta 7 segundo Bizkaiko selekzioaren. Eta amaitu dute. 53 segundoko atzerapenarekin.